Ongi etorri entzule Hitzen Azoka podcastaren 3. saiora. Gaurkoan bertsoak eta lur kontuak izango ditugu gurean. Bada denbora Aitor Zalegi herritarra bertso eskolak ematen hasi zela. Zestoan eta Arroabean ere aritzen da. Oin, puntu eta batzuetan poto artean. Kaixo Aitor, ongi etorri gure podcastera. Ara eta ona zabiltza bertso eskolak ematen. Bueno, ba, esan bezala honezkeo 3 urte pasatxo edo bai, Erniarraitzen bertso eskolak ematen hasi nitzala. Eta momentu hontan Azkoiti Azpititaz zestuan talde batzuk bada azkat, Erniarraitzek 3 herri horiek hartzitulako bere baitan, baita Errezile. Eta zestuan bertan arru eta zestua kontuan hartuta, ba, 4 talde ditugu, 3 aurranak eta 1 helduana. Orduan esan bezala, ba, 3 herri hauetan klasiak emanez arratsaldetan, eta hortan betetzen dut lan orduak. Aurre eta helduei ematen dizkiezu orduan eskolak. Ze desberdintasun daude ba bi talde horien artean, eta nola antolatzen zea? Bueno, zestuako txikilean talde bat da, hirugarren mailako ikasle osatutako hori da, gaztienak dian ikasleak osatutako taldia, eta hor gehien bat, no, bat batian eharitzu dira, koplatan, eta neuk puntu bat eman da behiek bigarren osatu errima eman da, eta bar, baina gehiago idatzizkoan da zentratzeke igual ikasturte zuen ziar, eta gero horrez gain, ba, Lazkao Txikin Marrazki bizidunak, eta beste hain bat jartzi izkiet, eta hango bertsuak buruz ikasi, edo bintzat doinuak retenitzen alegintze geha. Eta helduan bertsu eskoletan ja, ba, gehien bat bat batian aritze geha, asiran haiekin koplatatik abilatze geha, baina nola lehenengo urtia ez duen, ja, heldu gehienak bigarren urtia edo gehio duen, ba, koplatatik abilatu, eta ia 8ko txiki, haundi, eta era bat bat batian, horre bertso idatzi ez dio leku gehi egiten. Eta gero horrez gain, ba, aurten nahi natzaile, ba, bertsolariak historikoki edo sailkatuta, ba, behaien bideoak eta behaien elkarrizketak eta barrak jartzen. Orduan umiakin gehiago zentratzekea idatzitan, helduakin bat batian, eta gero aurrakin esan bezala ba, marrazki bizunetatik tiratze dugu, eta bestiakin berriz, ba, jala, egunkariko artikuluak eta elkarrizketak eta behaien bertsolariak hartuta, ba, historikoki sailkatuta, ba, bertsolari handiak ezagutzen edo. COVID-19ak ekarri duen egoera ikusita, ba berriz bertsua plaza ekartzeko asmoz, bertso urtia izeneko egitasmoa jarri zuen martxan Erniarraitzen. Eta horren arira, bertso saioa antolatu duzue hilan 28-ko zestuan. Bai, hori da, lehengo urtian ikusi izan zoritxarrez egoera udala eta bertsolarian jardun eguneko oso portzentai handi baten jetxi intzala, plaza gera bat jetxi zian. Normala, zalantza egoera hortan inorretzan ausartzen aurrea pausu ematen, baina, bueno, ikusi dugu baldintza badaudela, kultur ikuskizunetako hori, eta orduan erabak izan, ba, bertso urti egitasmo antolatzia. Orduan, aipatuta aurrez aipatutako herri horietan, hilero saion bat izangoa, hainbat formatutakoak, bertso bazkaiak diala, bestelako ekitaldiak egin, musikakin lagundutakoak eta bar, eta hil honen 28an zestuan bertan saioa. Zestuan sarrerak salgai Azpeiti eta Eskoitine badauden arren, zestuan turismo bulegoan egon goia salgai, eta ematu nik ondo saltzen nahi diala, eta ia plaza itxuratzeko moduan gean. Bala, Aitor, ba, eskerrik asko eta aurren arte. Hori da, ondo segi. Asteazken arratsaldetan izaten du saioa Arroabeko helduen taldeak. Kotxe hartu eta bertara joan gara. Txomin tabernan aurkitu ditugu, mailaren bueltan jarrita. Gaur Xalegik ezin zuen klasera etorri eta hori aitzakiatzat hartu eta bertara joan dira. Hasierari buruz hitz egiteko eskatu diegu. Bueno, gu parrandan da beti ibiltze ginenola bertotan, bueno, bertotan baino gehiago puntutan. Alkarrei puntu bat jarri eta bestiak erantzun, da beti alkarri garra jotzen daula, ba, pare bat rago eran da gero. Eta ba, afaien baten hola, herriko afaien baten juntau ginen, da bueno, ba, horrei buruz itzaiten daztak izan, eta ba, igual talde otxo bat juntauko ginela, bertso eskolan sortzeko, edo kantatzeko bintzat, eta hoxe. Bai, hori izan duen gero Erniarraitzek antola zitula bertso eskolak, eta Azpeitin hasi ziala, justu Aitor Xalegi hasi duen Azpeitin klasiak ematen, da orduan behi proposau genitxen dena berarruan zoze
iteko modua ginen, eta bueno, gure inguru nola galdetzen hasi, aber arruan zer jende gonditzak interesauta, eta bost zeiola pertsona puntua egin dut da, horra xe, ja, pixkat, ernia raitzekin nintzen da, ja, martxan jarri ginen. Hombre, horra, hasieran hasi ginen gaina lehenengo talde hori umiek eta helduek nahaztuta. Eta gero nola eskolan bertsolaritza eta emateuen da hori dana, ba urten bi talde sortu die, bat umiena eta bestie helduena, eta bueno, nik uste dana gustoa, bertso zailuketare antolatzeien indatanak apuntatze geha bi taldetakuk, ozeak ezeinale ona gustoa gabiltzen zeinale. Jon Artano, Josun Arbarte historialariarekin ibili da Zestoako parajetan barrena. Inoiz ez bezala ikusi ditu Artanok inguruak. Ea ba, zertaz aritu diren. Autoz aizarnarantz goazela hasi gara galdezka, eta bidean kontatu digu Josun Arbarte historialariak bere ikerketaren funtsa. Abia puntua da, edozein paisaia produktu historikoa dela, ez? Ikusten dugun paisaia ez da naturala, ordan paisaian dauden batez ere soroak, baina baita ere basoak, baita ere larreak dauzkagun espazio desberdin guzti horiek, mosaiko hori osatzen dutenak, paisaiaren mosaiko osatzen dutenak, badirela noiz baita eraikita eta noiz baita mantenduta izan diren espazioak, ez? Orduan, aukera batzen, soro horiek, baso horiek, larre horiek nola formatu diren aztertzea geologoek egiten duten bezala. Orduan, bilatu genuen ere tesiko zuzendariak eta nik beste zuzendarikide bat geologoa zena, Eneko Iriarte. Eta, bueno, ba, berekin lanean hasi ginen ikusteko nola posible zen alde batetik datatu espazio horien eraikuntza, eta bestetik aztertu espazio horien eraikuntzan eragin duten faktore humanoak eta inguru girokoak. Lurrak artxibo bezala erabiltzea da. Egiten duguna da, zundaketa geologiko bat. Automobila Bentan Laga eta Santan Grazire igo gara. Narbartek susmoa duan gaztelu bat egon ote zen aitzina. Aizarnara begira jarri gara handik, eta gure inguruetara nola iritsi zen kontatu digu. Beraz, Ekainberrin lanean ari zinela, etorri zinen aurreneko Aizarnara. Bai, ni urruti xamarrekoa naiz, eta de hecho, Ekainberrin hasi minolen, zestua ez nuen ezagutzen. Eta Aizarnaren entzuterik ere zen nuen. Eta Aizarnaren entzuterik ere larri. Eta bueno, pixkat hemen pasan un urtean, bai hasi nintzen eskualdea ezagutzen, bueno, Ernia ezagutzen, Aizarritz ezagutzen. Eta ze iruditu zitzaizun? Aizarna paradiso txiki bat da, zora gabea. Hori zaldezu aurrenekoz Aizarnan sartu zinenekoa? Ba, bai, gogoratzen du, ba, aran txikitxo bat, herria bertan, isiltasun zea bat. Da, sartu nintzenen egia esan, baiz, no, hau bai toki egokia egin edo nahi. Haizea indartsu dabil eta elkarri entzuteko ere arazoak, behera egitea erabaki dugu. Santan Grazitik Aizarnara jeisten lagun batekin egin dugu topo. Egun, egun. Oine lania nahi ala ez? Otxe, dotoria. Ni jubila bitzan da. Eh? Jubila bitzan da, eh? Utsi jo lan nahi tiei, eh? Oaxe, iso bat sasoien, ba. Oaxe, ala. Sasoia baitxe gan, eh? Eta elkarri hilea hartzen aritxu gara pixka batean. Hor jarduntzian, ba, zulu egiten, Aizarnan. Zulu egiten? Aizarnatik honea, hor zulu hortan? Aranguren parian, bai. Zabila dorria, jamaikua. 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 Azaldu da, jamaikua. Paioitzenan atzian, transforma hori bai, ba. Bai. Han, ara, tatutua jaioitzetan da, zapatutan da. Azpeitiakak? Bai, da behin zaitzen, ze, jamaikua bila balizu eta gaito zituen torri. Da, hostia, era bai. Deka. Kotxea Aizarnako plazan utzi eta erretoreko atzeko sorora joan gara. Gero estalitzen dute berriz? Bai, klaro. Orduan, hasiera batean zulua egingo genuen pues, erdi aldean, hemen. Zenbat zundaketa egintzen dituzten? Aizarnan bost eta akuan beste bost. Ah, Aizarnan aina akuan, eh? Bai.
Narbartek esplikatu digu nola bertan egindako zundaketan buztin gorri arraro bat aurkitu eta induzketa egitea erabaki zutela, lurra arrotzea. Lehendabizi 2x2 metroko kata, eta ikusita eraikina handia zela, gero zela duen 1x2 metroko kata. Berriketaldiaren azken partea mahaijiran egitea proposatu diogu, eta han joan gara hanbunera. Bizalda. Bizalda. Eta kafes dinazuk? Nik kafes nago daiz. Bizalda. Hau ez dut zabezu. Baserria sortzen denean, erdiaroaren bukeran sortzen da, komunitate hartzaintza eta badirudi hori baino lehenago ez zegoela. Patxadaz aritu gara, ontaz eta hartaz, eta halako batean galdetu diogu zein izan den beretzat aizarran egindako ikerketaren momentu unkigarriena. Lehenengo zeramika azaldu zenean, bai. Hori zen etopatu ziren? Jone Igurenek. No jodas! Joni Iguren ektu pagaltzun. Bai, bisitan etorri zen, atxur hartu zun, eta lehenengo zeramika puskatu bat zun. Lehenengo atxurkan? Bai. Lehenengo atxurkan ez? Bai. Lehenengo atxurkan ez? Bai, bai. No me jodas. Zurte, bai, ala xe izan zen. Gero gehiago ere azaldu ziren. Eta ze, nola reazina ziren, zentzen, hau normal alda. Zeintzen da. Bueno, ba, la suerte del principiante edo ez da git. Eta hola izan zen, berak topatu zun lehenbiziko. Ederki Jon, kontu ederrak ekarri dizkiguzu gorkoan txoko honetara. Eta beno, saioa amaitzeko Sara Matxutani dator gurera. Berak ekarri digu gorko musika gomendioa. Ta zuri entzule eskerrik asko, gaur ere hor egotegatik, eta izango dugu elkarren berri. Ia ba, aurrera Sara. Kaixo, gorkoan Danbolinen podcastan atalonta musikazale bezala nator, zuei musika gomendioa eskaintzea. Hasi aurretik ordia osnarketa pertsonal bat nahi detin. Azken alian, musika aldetik pixkatu sentitzen izen zentzazio badakat, itzalita bezala, ez dakit zuere pasatze zaizuen. Pandemia honek musika kontsumitzeko modua aldau du, eta ustez nik ezetela jakin egoerara moldatzen. Nire Spotifyko gomendapen radarra inoiz baino galduo dabil, eta musika komertzialan saretan inoiz baino gehi eroi naiz. Hemendik kanpore ez da jakin musika eskurritzeko modu berriak topatzen. Ni, zuetako asko bezala, musika zuzenean ezagutzekoa naiz, festivaletan, kontzertutan, festetan, edo beto esan da ezagutu baino zuzenekotan konkistatzen den haue gehien, eta horrek engantzatzen hau talde edo bakarlari baten zaletu izatea. Zuzeneko musikak izan beste dimentsio batea eramateko gaitasuna daka, eta honek sortzaitun emozioak beste maila batzutakoa dira. Egia da ordia musikari danak ez diala gai zuzenekotan dimentsio horretara eramateko publikoa. Eta hemen, azpimarra nahiko nuke talde zestuarra berezik idaken gaitasuna zuzenekoak eskaintzako orduan. Eta hau benetan zintzotasun osoz ezatetela. Izanen, niretzat pertsonalki gertukoak etzian generotako taliak atea dianian zestuan, hasieran igual arrotzaite zitzaiten behaien musika, baina zuzenekotan sorpresa bat izan dira eta irabazin haue. Rodeon kasua da hau adibidez. Hau da lata, gaurko nire musika gomendioa Rodeon azken kontzertuan erosinun vinilotik atea dut, jainkoak izan adukantuak. Eta azken bola da hontan, musikakiko sentitzen detena oso ondo eskribatzeu letrak. Beraz, Rodeok esaten bezala, itxutu aurretik entzun eta sormenai atia zabaldu behar dizkiot, musika iturri berriak topatuz. Podcast hau adibidez, iturri berri bat bilakatu da niretzat. Ta bueno, besteik ez, Rodeokin uste zaituztet, disfrutau!